Kronoaren bizidun izakien eta zaharren inguruan zeuden aingeru askoren ahotza entzun nuen. Milaka eta milioika ziren, eta hotz handi zioten. Ila izan den bildota, bada nor ahalmena eta beraztasuna, jakinduria eta indarra, ohorea, aintza eta gorezpena hartzeko. Eta zeruan, lur gainean, lurpean eta itsasoan dauden zokari guztiei, hau esaten entzunean. Tronuan ezerita dagoenari, eta bikotzari gorezpena, ohorea, aintza eta agintaritza gizaldi eta gizaldietan. Lau izaki bizidunek, amen erantzun zuten, eta zaharrek auspestu eta gurtu egin zuten. Jaunak esana? Elkarrekin zeuden Simon Pedro, Bikia Zeritzan Tomas, Natanael Galileako Kanakoa, Zebedeoren zemeak eta beste bi ikasle. Simon Pedrok esan zien, arrantzura noa, gainerakoak erantzun zioten, zurekin goaz gu ere, atera eta ontzira igo ziren, baina gau hartan ez zuten ezer harrapatu. Eguna argitu zenean, urertzean agertu zen Jesus, baina ikasleak ez ziren konturatu Jesus zela. Jesusek esan zien, mutilak, balduzue jatekorik, haiek erantzun, ez, Jesusek orduan, bota zarea txaluparen eskuinaldera eta urgituko duzue. Bota zuten, bada, eta inbeste arraina harrapatu zutenez, ez ziren zarea ateratzeko gauza. Orduan Jesusek, maite zuen ikasleak esan zion Pedrori. Jauna, jauna da, Simon Pedrok. Jauna zela ditu zuelek zueneko soinekoa jantzi, erantzia baitzuen, eta jauzi egin zuen uretara, beste ikasleak xalupan etorri ziren, zarea arrainekin arrastaka zekartela, lehorretik hurbil baitzeuden ehunen bat metrora. Lehorrera jitsi zirenean, zu txingarrak ikusi zituzten eta arrain bat gainean, eta ogila. Jesusek esan zien, ekarri harrapatu berri dituzuen arrainetako batzu. Igo zen Pedro, ontzira eta lehorrera atera zuen zarea. 153 arrain haundiz betea. Eta inbeste izanik ere, etzen zarea urratu. Jesusek esan zien, zatozte gozaltzera. Ikasleetako inor, etzen ausartzen nortzen galdetzera. Bai baitzekien jauna zela. Ordua, Jesusek, hurbildurik, ogila hartu eta eman egin zien. Baino, arraina ere. Baita arraina ere. Hirugarren aldia zen, hau Jesus hilen artetik piztu ondoren ikaslei agertu zitzaiena. Gozaldu ondoren, Jesusek esan zion Pedrori. Simon, Juanen zemea, haue baino maiteagoa nauzu? Hark erantzun, bai jauna, badakiztu maite zaitu dala. Jesusek orduan, bazka itzazun ere bildotzen. Bigarrenez galdetu zion Jesusek, Simon, Juanen zenea, maite al nauzu, ark erantzun, bai jauna, badakizu maite zaitu dala, Jesusek orduan, zaindu itzazun ere ardiak. Hirugarrenez galdetu zion Jesusek, Simon Pedro, Juanen zenea,
maite alduzu, Pedro goibeldu egin zen, maite alzuen hirugarrenez galdetu ziolako, eta erantzun zion. Jauna, zu dena dakizu, zu badakizu maite zaitu dala. Orduan, Jesusek esan zion, bazka itzazu nire ardiak, bene-benetan diotzut, gazteago zinenean, zeu lotzen zenuen garrikoa eta nahi zenuen tokira joaten zinen. Zahartzean ordea, zu bezoak luzatu eta beste batek lotuko dizu garrikoa eta nahi izango ez duzun tokira eramango zaitu. Horrela, zer nolako eriotzaz jainkoari aintza emango zion adierazi zuen Jesusek. Ondoren esan zion, jarraitu niri. Jaunak esana, eskerrak zori jauna. Beno, entzun dugu evangelioa, gaur luzea izan da evangelioa. Adi egon zate evangelioare, evangelioan kontatu zaigunari? Haber, nik orain, lazai, alderatxo batzuk egingo ditut, euskaldin bat egizkizu eben, eta bestela, hanik erantzun beharko ditut. Edo zuen gurasoi galdetuko diet. Eh? Abai, gurasoi galdetuko diet. Jesus, lazai utzi ditzazgun berak, eh? Eko da zuen nervioso egotea pixkat, beraie lazai egongo dira, eh? Bueno, a ber, evangelioan, gaurko evangelioan, bi estena ikusi ditugu, bi estena agertzen dira. Lehendabizi, Jesus berpiztua agertzen zaie apostoluei. Apostoluak nun daude, nora jundira? Arrantzara. Badago hemen arrantzaleren bat? Guntzeate inoiz arrantzara zuek? Hemen egongo da norbait, ez? Ez? Zuba ikuten ze arrantzara? Oso, no. Orduan zuek atzuk arrantzalea zate. Orduan, zure bezala apostoluak jundi arrantzara, zebereak arrantzalea ziren. Eta gau guztia egondi arrantzan, eta zer harrapatu dute? Harrapatu zuten zerbait? Bai edo ez? Ez zuten ez harrapatu. Gauean juten dira normalen arrantzaleak ez da, arrantzara. Gau edo ilun kazunean juten dira. Eta ez zuten harrapatu. Eta goizean, bazatozten berriz, txalupa utzi, ez zuten ez harrapatu. Eta bapatean, Jesus ikusten dute, gizon bat ikusten dute, itxazertzean. Eta zein zen gizonura? Jesus berpiztua. Eta Jesus ezer esango die, Pedrori eta bere apostoluei, ze esango die? Ze esango die? Baduzu arrainikan? Eta bereak esate dute, ez, asarre bizkat. Zego guztia egonda, ze humore karriko zuten, eh? Zta? Eta esaten die Jesus, bueno, gotazazue, zarea zuen eskuin aldera. Eta ze gertatzen da momentu hortan? Arrainazko hartzen dutela. Eta zergeitik hartu dute arrainazko? Beraileko zuabila direlako? Zergeitik? Zela? Jesusen gaitik. Jesuse kasu egin diotelako. Eta Jesusek egindulako mirari hori. Hale? Orduan, gaur zer erakusten digu Jesusek estena horrekin edo mirari horrekin? Beitu. Guk ere, Jesus gabe, ezin dezakegula ezer egin bizitzan. Guk ezin dezakegu ezer egin bizitzan, gure bizitzan, Jesusekin ez baldin bada. Jesus behar dugu, gauza guztietarako, bai? Eskolan, estudiatzeko, kalean jostatzeko, deporte egiten dugunean, arrantzara juten geranean, danerako Jesus behar dugu, berarekin kontatu behar dugu. Ez dela, egiten dugun guztiak, izan ez geldituko geha beti, ez zer gabe. Hori da lehendabizu erakutzia. Bueno, hori da gaur ere zuek jaso behar dezuen erakutzia. Ze gaur zatozte honea, jaunartze egitera. Jesusekin bat egitera. Eta Jesusi esatera, berarekin kontatu nahi dezuera zuen bizitzan, bai? Ez? Hori nahi dezuen zatea, gaur jaunartze egiterakoan. Orduan, hori adierazten dezue. Nik Jesusi gabe ezin dut ezer egin. Jesus behar du, bale? Eta gero, beste estena bat agertzen da. Agertzen da, Jesus Pedrorekin hitz egiten. Eta egiten dizkio, hiru galdera Pedrori. Ze galdetzen dio Jesusek Pedrori? Aber maite dio. Zela? Aber maite dio.
aber maite dion, eta hiru aldiz galdetzen dio. Zerreitikan galdetzen dio hiru aldiz? Norbait badaki zerreitikan galdetzen dio Jesusek hiru aldiz? Pedro hori, zate gogoratzen, eskiztakit ikasi dezuen katekesian. Badaki zuzen hartatu zitzaion Pedro hori Jesus hile horretik. Bueno, azken afarian, Pedro, hau da, Jesusek esan zien apostoluei, preso hartu behar zutela, ez da? Bera, eta gero hi egingo zutela. Eta Pedro, badaki zuzen prometitu zion Jesusi? Hori ez zitzaiola gertatuko, ze berak, bere alde emango zula bizitza, berak defendituko zula Jesus, hori ez gertatzeko. Hori esan zion Pedro Jesusi, Pedro kasko maite zuen Jesus. Eh? Bere laguna zan, beste apostolu bezala, eta Pedro oso gizon fuertea zan. Eta esan zion, behitu, hori ez zaitu gertatuko, inork ez zaitu preso hartuko, ni defendituko zaitu. Eta badekizu zegin zuen gero Pedro, Jesus preso hartu zutenean. Zer gertatu zitzaion Pedrori? Segonan, Jesus preso zegoia, jipoitua, eta juntzitzaion Pedro elgana, soldatu batzuk eta esatioten. Zu, Jesus elaguna zera ez da? Eta Pedro gakizu ez esatzun? Zer esatzun? Gakizue? Ez zuela ezagutzen. Eta ez baten bakarrik, hiru aldiz esatzun. Hiru aldiz galdetu zioten soldaduk eta beste emakume batek. Zu, Jesus elaguna zera ez da? Eta Pedro bildurtu egin zan, eta esan zion, ez, nik ez dut ezagutzen Jesus. Hau da, Jesus ukatu egin zuen. Jesus beraz, triste gelditu zan, hori egiteakin. Bai. Eta orain dator Jesus berpiztua, Pedro hori galdetzera, hiru aldiz berriz, galdetzen dio, maite nauzu? Eta orain Pedro ze esango du. Bai ez, ze Pedro kasu maite du. Baina behitu, Pedro kera ikasi du gauza bat. Jesusek erakutsi dio gauza bat. Gauza bat. Pedro, esan zionean Jesusi azken alfarian, ni defendituko zaitut eta nik zure alde bizitza emango dut, behitu, hori esan zion, dudarik akabe maite zuelako, baino bere indarretan konfidantza jarriz. Oda, ni fuertea naiz, gainera beste apostolue baino fuerteagoa naiz, eta beste hauek ere, abandonatzen baldin bazaituz, nik ez zaitut abandonatuko da. Beragan jarriz konfidantza guztia, eh? Oda, bera esan, como el Superman bentzatzen zu berak, eh? Oda, berak, bere indarrekin, Jesus defendituko zula. Eta zer egin zu gero, bere indarrakin konfidantza, bere indarretan konfidantza jarriz? Ba, bumba, hau da, eh? Iru aldiz negatu, eh? Ukatu egin zuen. Hori gertatzen zaigu gure, zueri, igual, mugikorrekin. Hondikan ez daukazu mugikorra, ez da? Ez dezu izan behar, eh? Amala urtera arte edo ez izan mugikorra edo amazortzi urtera arte edo betu ez izatea mugikorretan, eh? Behitu, baino, askotan gurasuek ugal utziko ditu mugikorra, ez da? Hartzen duzu gurasuek mugikorra? Eta orduan hartzen duzu mugikorra eta normalean igual klabe bat izango du, ez, mugikorra? Eta orduan hartzen duzu mugikorra eta jarri behar duzu klabea eta ez dakizue. Eta ez duzuen egin gurasuek enteratzea mugikorra hartu duzuek. Eta orduan hartzen zate klabea sartzen. Bat. Eta zer gertatzen da? Klak. Eta esaten du, bigarren aldiz, a ber, igual ipini dio, 0, 0, 0, 0. Eta pintzen duzu de 0, 0. Eta ya, azkenengo intentoa dukazu ella, irugarrena. Ez? Eta esaten duzu, bueno, orduan igual ipini dio, bat, iru lau, ez? Oie dira, lo más típico, orduan, bat, iru lau. Eta zer gertatzen da? Telefonoa blokeatzen duzuela, ez? Eta hori nila jungar daztate gurazo gana, eta ez da, hankasartu dut, ja? Gelditu zate, Pedro bezala, Jesus ukatu zuenean, hankasartzea egin dezuen, ez? Bueno, baino beste modu batera egin dezakezue, telefonoa eskatzen diozue zuen gurasuei, eta esaten diozue aizu, nahi dut, telefonoak inibili, eta ematen dizue klabea, ez da gizien numero, pan, eta estentzate sartzen, eta, ahi ba, lehen bizikoan faiatu du, ahi ba, nola da, ama? Eta, sartzen duzu bigarren aldiz. Eta berriz faiatzen dut. Ai, ba, bueno, faiatu dut. Baina, ja, irugarren intentua galdetzen zuen dut. Aber, ama, nola da? Eta, ja, irugarrenean sartzen duzu. Ez? Eta, ja, ibilezak ez zuen goiakien. Bueno, hori gertatu zitzaion Pedro hori, bale? Pedro, bere indarretan konfidantza jarri zuenean bakarrikan, hau da, esan zuenean, ni badaki dena, nik egingo dut gauzak nere kasa, hankasa duzuen. Baina, Jesusen gan, konfidantza jarri zuenean, eta Jesuse galdetzen dionean orain, maite nauzu, Pedro ze esango du, jauna, zu badakizu dena,
nik maite zaitut. Zu badakizu dena, ez dira esaten, bai, bai, ni maite zaitut, nik inoiz ez dut gutzi zu maitatzea. Ez dira esaten ja horrela, eh? Esaten dio orain, beste humildade batekin, apaltasun batekin, esaten dio, jauna, zu badakizu dena. Zu badakizu ni oso debila naizela. Zu badakizu, zuri, zu gabe, hankasartzea ikaragarrik egingo ditudala. Horregaitikan, zu badakizu eta zugan jartzen du konfidantza, eta bai, maite zaitut. Eta orduan Jesusek esaten dio, orain bai, jarraitu diezaerak ez da, beri. Eta horregaitikan esaten dio bukaren, orain jarraitu beri. Bale, Jesus ez zer erakusten dio beraz Pedrori, maitatzen. Benetan maitatzen. Benetan maitatzeko, eta hori, ikasi behar dezuek ere bai. Gaur honea zatozte jaunartzea egitera, zertara. Ikastera, benetan maitatzen. Hori erakusten du Jesusek. Benetan maitatzen. Zue maitatzea nahi dezue? Nor nahi dezue maitatzea zue, zue bizitzan? Edo nor maite dezue? Nor maite dezue? Si? Zure familia. Aita, tama, amona, aitona. Zuena nahi arrebat, lagunak. Gaur ere, Jesus ez da, esan beharko dugu, ez? Guk bizitza honetan egin dezakegun gauzarik haundiena eta ederrena da maitatzea. Eta hori erakusten digu Jesusek. Eta nun ikasten dugu maitatzen? Nun ikasten dugu maitatzen? Nun ikasten dugu? Ordenagailuan? Haunartzean. Elizan, Jesusekin. Nun ikasten dugu historia? Historia nun ikasten dugu? Historia elizan? Hemen historia esplikatzen dizuegu? Eskola, ez? Irakasleakin. Nun ikasten dugu igeriketan? Piztinan edo kaian, itxazon. Nun ikasten dugu futbolean? Kampo zelaian, ez? Deporte egiten dugunean. Eta nun ikasten dugu maitatzen? Elizan, haunartzea egiterakoan. Gure familian, gurasoek erakusten digute. Baina gurasoek ere ikasi dutelako hemen, Jesusekin. Haunartzean. Bestela, ez daukagu beste tokirikan ikasteko benetan maitatzen. Bestela, dakizu ez egertatuko zaigun bizitzan. Maitatuko degula Pedroren antzera hasieran. Ni ona naiz, ni oso ona naiz, ni maitea dezaket nire aita, nire ama, nire zene alabak, eta ni pertsona ona naiz, ni oso indartzua naiz, eta horrela bizi baldin bagea, hankasartze ikaragarrik egin ditugu. Horrela ezin daiteke maitatu. Maitatzen dugu, jakini guk ezin dezakegula, gu apala gehala, debila gehala, eta behar degula Jesus. Behar dugu Jesusen maitasuna, eta Jesusen maitasun hori bakizuen undagon? Eukaristia. Gaur jaso behar dezuen Eukaristian. Hor dago Jesusen maitasun guztia, hor dago Jesus bera. Eta hori jasotzen dugunean, igandero, ez gaur bakarrik, igandero, bizigera benetako maitasunean. Eta maitatu dezakegu, gure etxekoak, gure familia, gure aita, amatxo, zenar emazteak, eta denak. Baina horrela bakarrik, bestela ez. Eta importanteagoa futbolea jakitzea baino, historia jakitzea baino, edo igeriketan jakitzea baino, importantea dira horiek, hori baino importantea bizitzan da maitatzea. Maitatzen jakitea. Ze zoriontzu ezeituzte egingo, ez futbolea jakiteak, ez igeriketan jakiteak, ez historia jakiteak. Horrek ez du inor zoriontzu egiten. Zoriontzu egiten zeituzte, maitatzen baldin bakizu. Maitasunak egiten gaitu zoriontzu. Hori ospatzen dugu gaur hemen, bai? Hori jaso behar dezue, jainkoaren maitasun hori. Bueno, ba, jarraitu dezagun orain, jainkoari eskerrak emanez, eta gure bihotza prestatzen, Jesus gure bihotzetan jasotzeko. Eta orain, zutiturikan, aitortuko dugu gure sinismena. Sinismena, sinismena,
alguztidun zerulurren egilea. Sinisten detaren zeme bakar Jesucristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Andre Maria Virginia gandik jaiozena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean intzatua, illa eta oiratua izan zena. Infernuetara jeitsi eta hirugarren egunean hien artetik piztu zena. Zeruetara ego eta jangoiko aita albusteunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handibiziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, argiaren bizuera eta betiko bizitza. Amen. Maiteok beti gure alde otitzean ari den Kristori, bekatuaren eta heriotzaren garaileari. Eta orain, Jainko gure jaunari gure eskariak zuzentzen dizkiogu, katekesiko aur batzuk egingo dituzte eskariak. Kristok gaur jauna hartuko duten aurren bihotzak beregana ditzan eta haien gogoak sendotu zeruko ondasunak mila ditzaten. Jesusen jarraitzaile leial izanez egigun otoitz. Jauna zure baita zuza, abezuzko benigen beti. Pidamos por los padres y familiares de estos niños que van a recibir la primera comunión para que sean ejemplo de fe viva para sus hijos, roguemos al Señor. Jauna zure baita zuna, abetuzko begire begi. Kristok eriotza desegin duenak eta gaixotasun ororen sendagile denak, aules eta zorigaitzeko ez erruki izan desan eta mundutik gozea, gerra eta gaitz oro urruntzen lagun diezagun. Egigun otoitz. Jauna zure baitasuna, abeizuzko du, begire begi. Pidamos por todos nosotros para que, apoyados en la fuerza divina, hagamos de nuestra casa y en turno a un hogar acogedor, sereno y alegre. Roguemos al Señor. Jauna zure baitasuna, abetuzko du, betiren beti. Jainko jauna, entzun zure Elizaren otoitzak eta egin gaitzatzu zure maitasunaren maitasunean bekatu baketutako gizadi berriaren ezaugarri eta legami. Zure seme Jesukristoren bitartez errege bizi bai da, iezkor eta intzatzu, gizaldi eta gizaldietan.
Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean iriza osoaren oparia jubeikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna zure elizak, oskarioz, jarritako eskaintzak eta horrelako poza eman diozunez gero, emaiozu fruitutza betiko zoriona. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Kristo gure Paskoa, hila eta eskainia izan den aldi honetan. Ura, bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otuitz egiten zure ondoan. Ura da opari bildotza, milago bilko ez dena, baizik eta betiko bizirena. Horregaitik, Pasko pozez gainezka daude gizonemakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiak ere horregaitik dute beti zure intzaren gorezpena kantatzen. Santo, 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 mi Jesús, mi hermano. Santo, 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 mi Jesús, mi hermano. Ser un honor a mí, nos pasó de mi vida. Jesusen gorputz eta odolean bihurtuko dira. Orduan orain, onartze egin behar dezuen ok, atentu egon, denok egon behar dugu, baina momentu hau oso berezia da, ze Jesus dator aldarera, zuen gati gaur bereziki, nahi duelako zuen bihotzean gero egon, onartze momentu hortan. Bueno, ba, momentu hau, xiltasunean, jainkoari eskerrak emanez bizitzen dugu, eta entzunez, Jesusek azken aparian esan zituen hitzak. Momentu horretan, hobila eta ardoa bere gorputz eta odolean bihurtzen direlako. Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada, santu hobi ardo hau. Zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak zaldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, hobila hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei esan zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dela. Era berean,
Afalonduan, kaliza harturik, kaliz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta. Umerri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigan. Eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu dituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure itasantuarekin, Francisco gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Orobat, izan gogoan jauna, gaur lehengoz, eukaristia hartuko duten aur hauek ere. Zeure familiaren mailan ogibizi emaile eta salbamenaren kaliza hartzera deitu dituzu, egizu, hasten joan deitezela etengabe, zurekin, adiskidetasunean eta elizarekiko elkartasunean. Era berean, izan gogoan jauna, pisteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta gogoan ditugu gaur, bereziki, eren egun indiren Maria Teresa eta Ester. Eta baita ere beste zenide hauek. Mari Carmen, Juan Mari, Juan José, Rosario, Andresa, Rocío, Mikel eta Joaquín, Jesús, Ramón, Andrés, José, Sabina, Juan Cruz, José Mari, Isidora eta José, eta Fortuno. Eta hildako guztiak ere aritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guztio betiko bizia iritsi dezagun, goikoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure zenearen bitartez. Honen bitartez, zurekin eta honekan, zuri jaiko aita alguztirun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraitu, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeuen kaltea, zango izaten izure izena, dekorren izure reinoa, egi begizure naia. Horren alegen
gure egunotan, zure errukiari ez. Bekatutik garbi bizi gaitezen eta eskualdietan zendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuke zara da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezena emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin, Isiltasunean, Jesusi eskerrak eman, zerbait eskatu, momentua da, ez despistatu, Jesus dago zuen bihotzetan, aprobetxatu momentu hori, oso berezia da, zuek Jesusekin egoteko. Eta beste hoba laguntzen digu hortan ere, distraitu gabe, momentu hortan, utzi diezen egun bakean, batekistak arduratuko dira esertzen, baina besteok ba, utzi, gero izango dugu denbora berei zaludatzeko eta eta besteok gero jaunartze egiten dugu baita ere, jaunartzen dugu. Para la comunión, vamos a venir todos por el pasillo central, nos pondremos aquí dos y en el centro de la parroquia, en el pasillo del centro también se pondrá otra persona para dar la comunión y al coro también irá otra persona.
Yeah.
daukazu ez duen bihotzetan, aprobetxatu orain, Jesusi zerbait eskatzeko, Jesusi eskerrak emateko, duen gurasoen gatik, aitona amonen gatik, hemen ez zaudete por kasualidad, baizik eta urte guzti hauetan lagundu egin zaituztelako, honea etortzen, bai zuen gurasoak, katekistak, lagunak, aitona amonak, bueno, bai, man eskerra jenkoari, guzti horren gatikan, eta gero beraren gatik, Jesus hiltzan gurutzean, gaur zuen bihotzean egoteko, eta bere maitasuna zuei agatzeko. Ematen dio zuen, Jesus ibar. Eskerrak, baita ere Mariari, Mariak ekarri zigun Jesus mundu ontara, eta gero, badenok, entzungo dugu zuen prestatu dezuen abestia egun honetarako, Jesusi eskerrak emateko. Egin dezagun otoitz. Begira bihotzunez jauna zeure herriari eta betiereko biziaren sakramentuetan eraberritu duzunez, egizu iritsi dadila haintzaz beteko den haragiaren piztuera ilezkorrera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Orain, ohar batzuk ditugu. El próximo domingo 12 de mayo seguiremos de celebración con la primera comunión de otro grupo de niños y niñas de la catequesis. Datorren igandean, ere, maiatzaren 12an, katekisiko beste talde batek lehenengo jaunartzea ospatuko dugu. Ese mismo domingo, la colecta, será destinada a las vocaciones nativas de los países en misión. Eta baita ere esan, aste azkenian, maiatzak lauan, harritokietako amabirkinaren koroatze eguna ospatuko degula, parrokian, arratzaldeko 6etan. Eta maiatzeko larun batetan, urtero bezala, harritokietako elizatxoan izango dugu meza goizeko 9etan. Y también deciros y comunicaros que el día 21 de mayo habrá peregrinación a Lourdes. Los que estéis interesados,
respaldo. Podéis pasar por la sacristía. También hay otro plan de 2 días, sábado y domingo. Ya os informaremos a los que estéis interesados en los 2 planes, para ir a Lourdes, de peregrinación a la peregrinación diocesana. Bueno, eta sorionak, zuei, haunartzen gindezuen haurtzuei, eta disfrutatu egun ontaz, zuen familikoekin, eta baitere, bakurazo, eta familikoei baitere, sorionak, y que disfrutemos de este día. Nos vemos el domingo que viene, digandean, berriz ikusiko gea hemen, beste haur batzuen haunartzen. Jas orain, bedin kapena. Jauna zuekin, erasoren, ezinitu barekin. Bedinka zaitzatela jagoiko alusti dunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, ezkera. Argazki egingo de mueven. Baita ere esan, que nos hemos dicho al principio, esta misa se retransmite por YouTube, por la parroquia, por el canal de YouTube de la parroquia, por si queréis luego, se queda ahí, si queréis compartirlo con la familia, incluso para el domingo que viene, si alguien de la comunión quiere compartirlo en directo con alguien, podéis mandarle el canal, link del canal de YouTube de San Pedro y puede seguirlo en directo, Pero lo tenéis ahí grabado, por si también lo queréis luego conservar y bajar, os lo podemos entregar, ¿vale? Bueno, orain, jarriko gea hemen, eta argazki bat aterako dugu, apaiz, manabillo, guztiekin.